Grabatzen ari garen unean gaueko 8:03 diren honetan, Altunak eta Imazek Peña eta Errezustaren aurka Lekeition jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 5. jardunaldiko lehen partidaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu bi bikote hauek, alde batetik Altuna eta Imazek lehengoan irabazi egin zietela Zarauzko Arizba talde pilotalekuan Elordi eta Albisuri, eta horren ondorioz hauek kanpoan utzi, aldiz Peñak eta Errezustak Larrazabal eta Zabaletari irabazi zieten Tafaian biek ala biek, emaitza oso nabarmenekin irabazi zuten, alde batetik 22 eta 8 Altunak eta Imazek, eta 22 eta 9 Peñak eta Errezustak. Puntu oso garrantzitsua zen, izan ere biak ala biak une berdinean zeudela esango dugu, okerrez palimanago bintzat, oraintxe bertan begiratuko du baina. Bai, horixe, biak ala biak egoera berean zeuden, 3 punturekin, eta gaur irabazten zuenarentzat oso garrantzitsua zen, eta garaipena Peña eta Errezustarentzat izan da 22 eta 20ko emaitzarekin. Partida oso nahasia izan da, tanto onak egon dira, galdutako dezente ere, baina batez ere nabarmentzekoa 7 gora arte, norgehiagoka oso berdindua joan dela, hor ikusi dugu Errezusta nagusi zela, baina Altunak harrapatzen zuen bakoitza bukatzera joaten zen, ikusten baitzuen Errezusta askoz ere gehiago zela, Imaz baino atzeko kuadroetan, eta Altunak hartu eta gainera asmatu egiten baldin badu, oso zaila da berari aurre egitea, eta 7ko horretara arte pixka bat norgehiagoka hori ikusi dugu, Peña eta Errezusta ere eusten, hortzak estutzen, Peña ere tanto onak eginaz, Errezusta emanez, eta horixe izan da gako garrantzitsuenetako bat. Gero 12 eta 10 iritsi dira lehenengo etenaldira, hemen Jokin Altunak erakustaldia emanaz jarraitu du, Peñak pilota batzuk behar bada galdu ditu, eta gero jada egonda puntu bat non inondik inora ere ez genuen bueltarik espero, uste dute 20 eta 16 edo joan direla Altuna eta Imaz aurretik, baina jada Peña eta Errezusta ere bazetozen eta Imaz nekatzen ari zen. Asko nekatzen ari zen Ander Imaz, Oiartzuarrak asko sufritu gaurko norgehiagoka honetan, eta hor ikusi da Peñak erakutsi duen nortasun ikeragarria erakutsi du partidako faseri garrantzitsuenean, tanto asko amaitu ditu, batez ere txokoan amaitzen ditu tanto gehienak Peñak, oso ongi uzten baitu indarsu eta bizi, eta hortxe amaitu da, hortxe erabaki da norgehiagoka, batez ere Peñak gehiago asmatu du, jada momentu batean Imaz asko nekatu da, Errezustak berriz ere erabat dominatu du, hor Imaz eta Errezusta parean joan diren unean, hor gehien bat Altuna eta Imaz aurretikan joan direla, hor oso parean egon dira, gainera Errezustari ere txakalalditxo bat gertatu zaio eta Imazek hor igoera bat izan du, baina gero partidaren une erabakigarrienean esan bezala, Jonander Peñak asmatu egin du, ongi asmatu gainera, nortasuna erakutsi, karga guztia bere motxilan sartu, eta partida bikaina atera du Tolosarrak, beste behin ere behar bada azken 2-3 norgehiagoketan ez dugu beren punturik onenean ikusi, normala da, norgehiagoka asko jokatzen ari da Peña bera ere, baina orokorrean uda oso ona egiten ari da Jonander Peña, eta gaurkoa beste adibide oso garbi bat izan da horretarako. Azkenerako 22 eta 20, Jokin Altuna ere erabat jokoz kanpo utzi dute azken unean, eta oso puntu garrantzitsua izan ere, bi Arrezkurdiak eta Mari Ezkurrenak galtzen baldin badute, Peña eta Errezusta zuzenean sailkatuko baitira final erdietara, Masters CaixaBankeko final erdietara. Aldiz Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak irabazten baldin badute, Peña eta Errezustak playoffak jokatu beharko lituzkete, eta
eunean Larrazabal eta Zabaleta izango lituzkete aurkari. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, Peñak eta Rezustako 22 altunak eta Imazek 20, urrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.